Vale, listo, badago, nik ateratzen naz. Eskerrik Oso asko ondo, Raul. guztiei. Eskerrik asko, gero arte. Bueno, egun ondan hori, idazkari prest? Vale, Gatikako udalako iraileko ohiko osoko bilkurari hasiera emongo dautzegu, eta eguneko aztergaien artean lehenengoko puntuen dekogu, arteko akta onartzea ala badagokio. Badau zeus errezetako honen inguruen, arteko aktaren inguruan? Mikel, GTI, akta, ondo? Vale, aurrera segiduko dugu orduan. Bigarren puntu moduen dago, alkatetza dekretuen kontu emotea. Honen kontu emotea emon gendun iraileko batzordean, beraz, honegaz bere bai, bestelako galderarik ez badago, aurrera egingo dugu. Gai zerrendako hirugarren puntua, lehenengo alkate ordearen arduraldi esklusiboa onartzea ala badagokio. Gai hau bai, iraileko batzordean aurkeztu zan, zergatik, udal gobernu taldearen proposamen bat aurkeztu genuen batzorderako, gure lehenengo alkate ordea den Onintze Amezaga Bilbao bere lanaldi osoan udalonetan lan egiteko liberatzeko proposamenarekin, danotakizuen moduan alkatean ninaz, baina ez nago liberauta, nik beste lan bat daukat eta Gatikako udalarekin uztartu egin izan dute orain arte, baina bai ikusi dut ez nik bakarrik baiz eta guk talde modura ikusi dugu, behar izan bat dagoela, hainbat proiektu, hainbat eguneroko lan daukagula udale honetan, oso legealdi garrantzitsua da guretzako, eta COVID-19 eragina oso larria izan da, eta gure legegintzaldiko plangintza behintzat guztiz hankasgora itzi dagoena. Lehenik eta behin, konfinamenduarengatik danok etxean egon ginean eta horre dana lotuta egon zanean eta horrengoko hilabetetan baita ere hartu behar izaneko babes neurri asko eta askorekin gure plangintza guztia lotu egin da, ia urte bat galdu egin dugu, oso gauza gitxe egin ahal izan dugu, eta baita ere pandemia honek oraindik diharduelako, honen ondorioak oraindik eguneroko lan handia emoten duzku. Guk uste dugu beharrezkoa dela errefortzu bat jartzea udalan, eta horretarako gure proposamena zan, Onintze Amezaga Bilbao, gure lehenengoko alkate ordea, esan dudan moduan, esklusibidadean liberatzea. Proposamena egin genuen batzordean, arrazoiak emon genituen, baita ere alkatearen idatzi baten bitartez proposamenaren zehaztasun guztiak jasotzen ziren, horiek gero diktamena irakurtzerakoan aipatuko ditutez errepikatzearren, eta diktamena mai gainean jarri aurretik bai nahi duguna da, alderdiei hitza ematea zerbait esateko badaukien. Bai? Bildu? Bai, guk batzordean honen gainean daukagun iritzia bota genuen, eta horri forma emonez edo idazkitxo bat gero idazkari pasatuko dioguna, baina hori irakurri nahi dut, nire asmoa ez da eztabaidan sartzea, baizik eta ikusten dugu guk errealitatea ikusteko erabiltzen ditugun betaurrekoak ezberdinak direla, eta horren arabera, guk guri irakurketa irakurriko dugu. Lehenengo eta behin, Gatikako Euskal Herria Bilduk alkate ordearen liberazioari ezezko borobila eman nahi dio, eta horretarako 3 dira zergatiak. Lehenengoa, informazio batzordetan proposamen gisa azaldu bada ere, eta berri hori apaitu duzu proposamen hitza, erabakiaren berri lehenago eman zaio herriari. Ondo, herriari beste inori baino lehenago informazioa emateari ondo deritzogu, baldin eta berdin jokatzen bada beti. Baina ez da horrela, orduan, informazio emate hori uste dugu interesatu izan dela, eta egiaren zati bat ere estaltzen duena, aldizkarian datu batzuk falta baitziren. Eta honek bigarren arrazoira garamatza. Bigarren arrazoia da, liberazioaren kopuruak ez direla onargarriak gure ustez. Egun bizi dugun krisi soziala eta ekonomikoaren baitan, astean 25 orduko liberazioari tamainako soldata esleitzeari iraingarri deritzogu. Badakigu eudelen soldata taulek hori onartzen dutela. Berez legezkoa dela. Eta guk horren aurrean ez daukagu besterik esateko, baina gure ustez
ez da morala, ez da egokia ere, momentu honetan. Esaten zaigu, askoz ordu gehiago sartuko dituela alkate ordeak. Orduan, kuantifikatu horiek, kuantifika ditzala udal gobernuak ordu horiek, eta ezagu ditzagun benetan sartzen diren ordu osagarri horiek. Eta azkenengo iritzia edo azkenengo arrazoia bada, erabaki hartzeko emandako argudioek gure ustez ez diote errealitateari erantzuten. Berriro pandemia aipatu da, COVID-19, atzeratutako lanak, bai bada. Baina guk uste dugu hori baino askoz gehiago ere badagola, honen atzean. Eta planaren betetze mailan atzerapena dagoela eta lan horiek kudeatzeko liberazioa berrezko dela esaten zaigu. Gure ustez politikan kasualitateak gutxi dira, kausalitateak ordea asko. Gure ustez, egungo alkateak Gatikako udaletik kanpo duen agenda politikoaren areagotzeak ekarri du liberazio beharra. Eta ez emandako beste argudioek. Egun Gatikako bi ordezkari politikok Gatikako bi ordezkari politikok politika bihurtu dute bere lanbide. Erabakia zilegia da, baina gauzak argi esan behar dira. Alkateak jarraituko duela dio, baina bere lana egiteko alderdikide bat kontratu behar izan du udalak. Bide batez, berriki aurkeztutako udal planean erabaki honen zantzurik ez dago, baina laugarren ardatz gisa agertzen zaigu zorroztasuna eta gardentasuna. Argi dago, bi kontzeptu hauek guk beste modu batean ulertzen ditugula. Eta gardentasuna hitz egiten dugula, herritar guztiok udal aldizkari baten bidez, uste dugu liberalizazioaren kantitateen eta benetako arrazoien berri izan beharko genukela. Baina ematen du hori Gatika Info udal gobernuaren panfleto baino ez dela momentu honetan, eta horri ere laguntzen dio askotan hemendikek. Horretan lagundu. Kasualitatea, beraz, alkateordearen figura proiektatzeari eskainiko tartea ez da kausalitatea baino. Bai, GTI? Bueno, Bildu esanekoaz bat gatoz, beraz ez dugu luzatuko zuen sufrimentua eta kalbarioa, eta esanta dago Bilduren aldetik guk esan beharreko. Oso ondo. Gure partetik argitzeko kontu bi baino ez. Lanaldia dala eta ez dala, idazkariak berak esan zidan niri, batzordeko deialdia egiterako momentuan, idatzi batean zehaztasunak jasota geratu behar zirela. Azkenengoko momentuan esan zidan idazkariak hori legez horrela egin behar zala, ostiral horretan, deialdia bidali zen ostiral horretan prestatu nuen nik idatzi hori, eta liberazioa totala da. Lanaldi hori da udalan bertan eraikinean egongo dan orduak, langileakaz egoteko, herritargoagaz egoteko, danadalakoak egiteko, jardunaldiak joan eta bar, baina hortik kanpo honintzeren konpromesua da lanaldi oso hori arte, 35koa, 30koa eta askotan 40koa, ere edo 45koa izan halko da astean zehar, baina bueno, hori ezin definitu dezakegu, hori ezin daiteke definitu, udal orduetatik kanpo zenbat emango dituen, eta beraz horiek ez dira zehaztu idazki horretan, ezin zirelako definitu, eta da horregaitik da. Baina badakigu ordu gehiago izango dela lanaldi oso horretar arte. Beste gai batzuen artean, iraian zehar, arratsaldez honintzek jada herritarrakaz eta herriko elkarteakaz batzartu egin izan da. Eta berak arratsaldeko ordu horiek horretara dedikatuko dizkio. Lanaldi oso hori egin arte. Naiz eta diktamenean eta guk udal gobernu, nik alkate bezala batzorderako egindako proposamenean, 25 ordu horiek bakarrik jasota egon horiek dira, goizez udalan eraikinean bertan dedikatuko dotzozenak. Hori baino ez argitu, eta nik ere ez daukate debaterako nahirik, baina bakarrik hori argitzea, eta bestalde alkatearen lana areagotu dala, alkatea ninaz, da horregaitik esan nahi dut, nik lan berbera daukat. Pasadan legealdean daurrekoan neukan lan berbera eta ardura berbera daukat. Ez gehiago, ez gutxiago. Baina udaleko lan karga handitu da. Asko handitu da. Balio aldatzue, bai ala ez, inustu aldozue bai ala ez, baina horrela da. Eta guk uste dugu
Onintzeren, kasu honetan Onintzen liberazioak asko lagunduko diola udaleko lana ataratzeari. Hori baino ez. Besterik ez badago, diktamena mahai gainean jarriko dugu. Zioen azalpena, Onintze zinegotziaren arduraldi esklusibo erregimena aitortza erabakia. Udal gobernuak hurrengo proposamena aurkezten dau. Lehena, 2008ko urriaren batetik aurrera onartzea korporazioko kideen dedikazio eta ordainsarien araubidea, kalte ordaina eta organo kolegiatuentzako laguntza ondorengo baldintzetan. Bigarrena, dedikazio esklusiboko erregimenean beteko dituzte beren karguak. Lehen alkate ordea, Onintze Amezaga Bilbao Andrea, gizarte zerbitzu berdintasun eta osasun zinegotzi delegatua. Horren eginkizunak 2019-2023 gobernu planean jasotako ekintzak gauzatu eta koordinatzea izango direlarik. Hirugarren, honako ordainsari erregimena ezarri. Kontuan hartuta urteko zenbateko gordinen eta hileko 14 zatitan ordaindu beharreko kontua dela eta. 51.326,63 euro. Laugarren, ordainsari hori jasotzeko beharrezkoa den gutxieneko dedikazio erregimena ezartzea. Astean, 25 orduko dedikazio esklusiboa. 9:00 ordubietara astelehenetik ostiralera. Bosgarren, gizarte segurantzaren diruzaintza orokorren aurrean eskatzea Onintze Amezaga Bilbaoren izena ematea udalak bere gain hartuz gizarte segurantzako erregimen orokorreko arauek enpresei beren zerbitzura dauden langileekin lotuta ezartzen dituzten betebeharrak. Seigarren, Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udal honetako iragarki taulan argitaratzea, Estatuko administrazio orokorrari eta Euskadiko autonomia erkidegoari transferituz apirilaren 2ko 7/1985ko 75. artikuluan jasotako ondoriotarako tokiko erregimenaren oinarriak arautzen dituena. 2020ko ekainaren 12an egindako hau atzekoa, mankomunitateko gauza bat da, parkatu. Hori, hemen bukatzen da. Ezta 6. puntuan idazkari bukatzen da diktamena? Edo bestela txarto inprimatu dut. Azken finean da, aipatu duzu, barikoan eman nizula informazio batzorde maila horretik, baina ez honek espediente bateko eta proposamen hau zera. Bai, ez, baina hori ez dizut galdetu, Iker. Edukiaren aldetik gutxi edo Iker Itxaron, oraindik ez gaude hor, ez dutxut hori galdetu. Ezke, inprimatu dut diktamena irakurtzeko eta atzeko partetik mankomunitateko zati bat agertuten dazte. Ordune, hor bukatzen da proposamena, ez da? 6. puntuan, bai. Bale, hau honela, ez dut bukatu, hau honela izanik, batzordean diktaminatu egin zan testu hau edo proposamen hau eta kontrako 2 bozka izan zituen Bildurenak eta kontrako bozka bat GTIrena. Beraz, 3 kontrako bozka eta aldeko 4 bozka izan zituen EAJarenak. Beraz, diktamen aldekoa izanik, gaur plenora ekartzen daukogu diktamen proposamen berbera. Beraz, hauze berau bozkatuko dugu. Bildu? GTI? Ez. Vale. Eta EAJ? Bai. Vale. Orduan, 4 bozka kontrakoak eta 5 bozka aldekoak onartuta geratzen da. Onintze jakitun zera ez? Eta onartzen dozu emaitza ez? Bai. Vale, hau horrela izan da, bihartik aurrera Onintze Amezaga gurekin lanean izango dugu Gatikako udalan. Bai, gero prozeduraren aldetik, honek ateako dugu boletinean, iragartu da boletinera, eta dagozkion komunikazioak eta aktak bidaliko diez erakunde. Vale, eskerrik asko. Jarraituko dugu, gai zerrendako 4. puntuagaz, Uribe Butroeko mankomunitatearen estatutuan eginiko aldaketa onartzea hala badagokio.
hauze berau baita ere iraileko batzordean komentatu genuen, hori da. Esan sartu iraileko batzordeko ohiko gai ordenean edo bariku hortan astelenean edo barikuan gero, nik uste dut gai ordena bidali eta gero jatabetik eskaera bidali zigutelako, eta gero bai batzorderako sartzea erabaki genuen eta batzordean bertan eztabaidatu genuen. Hau da, Uribe Butroeko mankomunitateak barriztapen batzuk edo lege moldaketa batzuk egin behar izan ditu bere jarduera ohikoarekin jarraitu ahal izateko, eta horietarako adibidez estatutuen aldaketa bat egitea beharrezkoa da. Hain zuzen ere, Uribe Butroeko estatutuen, Uribe Butroeko mankomunitatearen estatutuen 17. artikulua aldatzea beharrezkoa da. Eta horregaitik mahaigaineratu egin genuen batzordean, eta honako diktamena urten zen. Proposamena izan zen. Zioen aldapena, azalpena. Uribe Butroeko estatutuen aldaketa Gatikako udalak berrestea. 2008ko ekainaren 12an egindako batzarrean Uribe Butroeko mankomunitateak euren estatutuko 17. artikulua aldatzeko akordioa hartu eban. Bizkaiko udalaz gaindiko erakundeak arautzen dituen martxoaren 30ko 3/1985 foru arauaren 27. artikuluak ezarritako prozedura jarraiki eta artikulu horren 2. zenbakiak dioenarekin bat, osoko bilkurak onartu behar du aldaketa. Osoko bilkureak akordio hau gehiengo absolutuaz hartu behar dau. Diktaminatu egin zan eta GTIren 2 abstentzio izan ziren, Bilduren kontrako 2 boska eta EAJaren aldeko 4 boska. Beraz, diktamena aldekoa izan da, gaurko pleno honetara ekartzen dugu. Duda eta galderaren bat egon zan Bilduren partez, eta Ikerrek gure idazkariak Uribe Butroeko mankomunitateko modu aksidentalean idazkari lanak egiten dituen teknikariarekin, Mariarekin hitz egin zenuen, ziurtagiria eskatu zenion? Bai, eta bidali egin dizu? Bai, hemen dago. Idatziz hori, bai, baina uste dut txarto ez banabil Albertok komentatu zuela, ez? Batzordean, horren inguruan, formaltasunaren inguruan? Alberto? Bi aipamen edo egin genituen okerrezpanago, bata formaltasunean zein zan bidea, notifikatzeko bidea zein zan, eta notifikazio hori behintzat dokumentazioa erdara utzean edo heldu zitzaigula. Bi hori egin genuen. Dena den aipatu diktamenean okerrezpanago 4 eta 3 izan ziren boskak. 4 aldeko eta 3 kontra. Nik horrela daukat bidalitako dokumentazioan. Okerrezpanago, Diktamenan? Diktamenan ez. 2 eta 4. Bai, parkatu, bestearekin ari nahazten. Bai. Bai, parkatu, bai. Bale. Iker, Euskararena bai, eta zango diogu mankomunitateko langileari mesedez, informazioa edo dokumentazioa euskeraz bidaltzeko, baina bai egia da, idatziz jaso duzula gerozta, Ikerrek hori espedientea formaldu nahi zuen eta eskaria egin zion. Hori argitzeko baino ez da, Iker. Ziurtagiria bidali daude, gero komunikazioa email bitartez izan da, baina. Ziurtagiria bidali dotzu. Bai, baina zuek badakazu ziurtagiria, ez? Bidali dotzuet. Bai, baina argitzeko baino ez da. Ez bakarrik informazio auki deugien besteak, ez beste konturik. Baina azken interesatuak gugarenak eta eta dokumentuak ere jaso behar ditugunak horren gainean bozkatzeko, nik uste dut horretan aldaketarik ez dagoela. Ez. Jarraitzen dugu orain dela 2 aste jasotako informazioa eskuartean edukitzen, esan nahi dut. Berdina da, pasten dena formaltasunez idazkariak nahi zuela emailez bidali beharrean, bestelako modu formalago batean jasotzea, eta hori egin du Uribe Butroeko mankomunitateko
idazkari akzidentalaren partez. Bestea, bardina da, eta proposamena bardina izaten jarraitzen dau, eta guk mai gaineratzen duguna gaur, bardina da. Uribe Butroeko mankomunitatearen estatutuaren 17. Artikulua aldatzeko akordioa hartzea. Horrek berdin jarraitzen da. Ez hori da garrantzitsuena, ez da izuri? Bai, horregaitik, baina bakarrik argitu nahi nuen... Bestea imeiaren edukizio baten bitartez beste gauza, da? Bai, horrela da, horregaitik. Horrela izan da bozkatzera jarriko dugu gaia, bai? Bale, Bildu? Komisioetan esandakoaren aritik mantentzen dugu gure bozka. Bale, GTI? Ezetza. Bale, eta EAJ? Bai. Beraz, aldeko bozka eta kontrako 4 bozka aurrera doa. Bai, gehiengo absolutua. Eta gero, eurak eskatzen duten bezala, telematikoki edo euren web bitartez edo posta bidez komunikatu du. Ze honen erabakiaren berri eman behar. Bale, bai. Honelako aldaketak ahalbideratuko du, behingoz, Uribe Butroeko mankomunitateak gure zaborontzi berriak auki ahal izateko lizitazioa aurrera atara ahal izatea. Hilabete hauetan komentatu genuen bezala, gabiltza mankomunitate mailan enpresa batekin, aholkularitza batekin, gure eskualdeko diagnostiko bat egiten, zabor bilketaren inguruan, zertarako zabor bilketa berria, edo lizitatzen danean zerbitzu berri hori hobeagoa izan dagien, eta rentagarriagoa izan dagien, eta, estatutu modifikazio honek ahalbidetuko dau, por fin ja behingoz, lizitazioa aurrera atara izatea. Bale, eta gai zerrendako hurrengoko puntua, eskaerak eta galderak, badau zeu zer komentateko hemen? Bai, honetan badekogu kontutxo bat. Gaurko osoko bilkura dela eta ez genuela eztabaidan sartu nahi, eta horren aritik idazkia irakurri nahi izan dugu, ez da gure ohiko jarduna, normalean ez dugu lan funtzionatzen, baina horren behar ikusi dugu. Batez be, azken mola honetan, eta konfinamenduak ala eraginda, konfinamenduak eta gero gorde beharreko neurriak eta behartuta, ikusten dugu, garai batean bultzatu zen parte hartze sistema, hau da, osoko bilkuretara, herritarrek ere parte izatea, hori nolabait mugatu egin dela. Bai, ikustea daukate streamingen okerrezpanago, eta gero grabazioak daude udal kanalean, baina, ez daukate ekartzerik, ez galderarik, ez ekarpenik, garai baten egiten zen antzera. Bai, horren aritik, egoera hau gehiegi luzatzen bada, askoz gehiago luzatzen bada, ikusten dugu, putxo bat kamustuta, funtzionamendua, bere momentuan aukeratu genuen, erabaki genuen funtzionamendu hau. Eta ia aztertzerik dagoen bestelako biderik. Hau da, gu batzartuta gauden bitartean, WhatsApp talde batean edo WhatsApp telefono bat jartzea ikusten ari den pertsona horri, ia aukerari dagoen galderaren bat egiteko tarte honetan. Hori da, egiten dugun galdera, ekarpena, eta gero bestetik eta honekin lotuta, udal webunean okerrezpanago, azken akta, udal batzen azkenengo akta urtarrilekoa da, igota dagoena. Beraz, hori be ikusteko, eta gero, grabazioa usteot maiatzekoa dela, igota dagoen azkenengoa, okerrezpanago, Orduan, eskatu nahi dugu hori eguneratzea behintzat, gardentasunaren izenean, jendeak apurtxo bat informazio hori eduki dezan. Besterik ez. Bale. Udal bilkuren aktak eta grabazioen inguruan, orain idazkariarekin hitz egingo dut, nola dauden gauza guzti horiek, eta gero, gure teknikariekin edo amaiarekin ere bai, dana ja pres badago igotzeko, liketarinen igotzeko, ez dut uste arazorik egongo denik. Eta parte hartzearen inguruan, hori izan da baita ere gure duda bat, asko luzatzen ari da,
uste dut batzordean ere komentatu nuela, ez? Hasi beharko garala ikusten jarraituko dugun horrela, ala ez, precisamente horregatik, parte hartzean asko murriztu egiten da, ezin dezakegu publikorik auki, eta galdera askeak eta bar, horre ez dira publikoki ezin dira egin. Orduan, WhatsApparena ez dakit, idazkarita teknikariekin hitz egingo dut, ez dakit hori legez posible den ala ez, edo teknikoki posible den ala ez, baina bai ikusi beharko dugu, ikusirik, pandemiaren bilakaera zein den ikusirik, igual plenoak presentzialak egiten hasi halko gara adibidez Gaztetxokoan, aforoa 15 pertsonakoa da, ez dakit, igual egin beharko zan plenotarako aldez aurretik norbait etorri nahi badu apuntatzea, ikusteko zenbat jente sartzen dan, eta horre erabakitzen joan, gurtaz aparte beste 3 pertsona baino ez etorri nahi ez badute, sartuko lirateke, 6 etorri nahi badira, igual sosketa egin beharko lirateke, edo bestela beste espazio handiago batera eraman. Espazio handiago bat frontoia izango litzateke, baina frontoia hotza da, entzuteko eta grabatzeko ere arazo gehiago, ekoa eta oihartzuna eta bar dago, baina bai, pentsatu beharko dugu ja azaroan igual presentziala egiten hastea, eta ezin bada egin, zu komentatutokoa, Alberto, aber gure teknikariek ze esaten duten horren inguruan. Posible bada guk ez daukagu inolako arazorik. Eta barkatu, beste gauzatxo bat ere, aztu zaite komentatzea, pasaden barikuan, plataforma, batzordean, egon ginen elkartuta, ez dakite guzti hau daukagun bilera horretan komentatutakoaren berri, ez dakit lehizuri eskatzen dizutia laburpentsu bat egin alduzun, komentatutakoa, pasaden barikuan, posible bada, Bai, batzorde berezi horretan 3 alderdietako ordezkariak gaude, eta gero plataformako ordezkariak baita ere, ostiralean batzartu egin ginen, alderdi politiko bateko arduradun bat ezen izan zan etorri, eta bai, pendiente naukan WhatsApp talde horretan laburpentso bat bezala jartzean, nire taldeak laburpena bai badauka, ez dakite, hau publikoki ematen ari da, batzar horiek publikoak ez dira izaten, baina inork pegarik ez badauka, komentatuko dugu. Hemen daukat, bai. 4 pertsonak hartu genuen parte batzar horretan, pasadan ostiralean, arratsaldeko 6etan, eta badakigunez edo jasotako azken berriengatik, badirudi Red Eléctrica Espainolak bere interkonexio proiektu horreri berriro ekiteko asmoagaz azaldu dira. Parte hartze, Frantzia, zergaitik atzerapena izan dan, Frantziako proiektuan edo zatian arazo teknikoak izan dituztelako badena atzeratu egin behar izan da proiektua berriro egiteko, eta email bat bidali zuten abuztuan implikatutako udale ezberdinei, esanez atzerapena egondala, baina guri dagokigun zatian proiektuak aurrera doala barriro bere, eta parte hartze prozesua da horregaz hasi beharko liratekela berriro, behintzat Frantziako zatian, eta orduan batzartu ginen ikusteko zen nolako estrategia edo zen nolako norabidea hartuko duen Gatikako udalak kontu honetan. Orduan, badakigu baita ere, katak egiteko asmoarekin dabiltzala barriro ere, igual zuontzako ezaguna da, katen gai hau, baina igual pasadan urtean zer pasatu den ez dakiten pertsonak igual galduko leteke, baina kata batzuk egin behar dira edo froga batzuk egin behar dira lurrean proiektua egin alizateko, horretarako Red Eléctrica Espainolak subkontratatutako enpresa bat dauka, kata horiek pasadan urtean egiten saiatu ziren, baina legez kontra egin zituzten, aldez aurretik Espainiako gobernu delegaritzako baimena zaukaten egiteko, baina legeak, espropiazio fortzosoaren legeak ezarritako prozedura aurrera erabili ez zutenez, Gatikako udalak eta hainbat herritarrek eta plataformak baita ere, salaketa ezberdinak jarri genituen,
eta Espainiako gobernu delegaritzak arrazoia eman zigun, eta kata horiek egiteko baimena kendu egin zion Red Elektrikari, eta aurten berriro ere badirudenez, herritar batzuekaz kontaktuan jarri dira subkontrata horietakoak katak egiteko baimena eskatuz, eta badirudi prozedura berdina erabiltzen ari direla, legez kontrakoa, hau da, ez dute baimenik eskatu, edo behintzat baimen hori udalari ez diote jakinarazi, ez da ere herritar horiei, jabeak direzen herritar horiei, eta orduan guk erabaki genuen batzar horretan, aste honetan, buzoneo bat egingo dugula, herritarrei guzti honen gainean informazioa emanez, eta esanez, aholkularitza juridikoa behar izan ezkero, udalaren esku dauzkagun errekurtsoak, herritar horien, edo jabe horien esku jartzen ditugula, uste dut hori, ez, Alberto, ez bada horrela zuzendu didazu, honintzere egon zan, zuk ere zuzendu honintze, baita ere dakigu, subkontrata horietako pertsona bat etorri zala duela astebi, uste dut, gure udalera informazio eske, titularitate batzuen informazio eske, eta udaletik esan ziren, informazio hori idatziz eskatu beharrekoa dela, eta gainera segun eta zein den, emon aldakela, edo ez. Orduan, guk idatziz informazio hori eskatzen bada, konstantzia dokumentatu bat izanik, gobernu delegaritzari gutuna bidaliko digu galdera eginez, ea horretarako Red Elektrika kasu honetan baimena duen berriro ere, ea zertan dagoen hori. Eta, plataformak eskatu zigunia zerbitzu juridikoen inguruan gehiago kontratatzeko asmoa badaukagunala ez, guk plataformak berak zerbitzu juridiko batzuk kontratatu bai ditu baita ere, baditu bereak, eta udalak erantzun zion, guk baditugula gure zerbitzu juridiko propioak, eta unean ikusiko dugu zein dan behar izana. Momentu batean, gure zerbitzu juridiko propioak ez badira gai, egin beharreko zerbaiti, alegazio batzuk, edo erantzun eman, edo ez dakit danadalakoari erantzun emateko kapazitatea badauka, udalak kanpoko zerbitzu juridiko batzuk, edo dagozkion zerbitzu kontratatuko dituela, orain arte egin duen moduan, eta horrez dago lainolako arazorik, eta gero bai egia da, aspaldi, pankarta finko bat jartzeko asmoa geneukala, plataformarekin adostuta geneukala, plataforma finko bat jartzeko pankarta finko bat jartzeko asmoa geneukala, plataformarekin bat hemen udaleko balkoian, eta, horre itxaroten ari gara, serigrafia eta gauza batzuk, elkarbanatu behar genituen plataformarekin, eta COVID dela eta zela badana atzeratu eginda, baina hori egiteko asmoarekin jarraitzen dugu, eta hori egingo dugu. Eta hori da, gutxi gora bera, ostiralean batzarrean hartutako informazioa, beti bezala idatzi berri bat sartzen bada honen inguruan, edo idatzi bat irtetzen bada honen inguruan udaletik, webgunera igoko da, jenteak informazio hori eskuragarri izan dagian, eta ikusiko dugu, martxan dago dela, tamales, barriro be, eta ikusiko dugu kasuan zen gertatzen da, eta informatzen joango gara, eta erabakiak hartzen joango gara. Bai, badaukazue bestelako gai bat? Holan bada, eskerrik asko dan hori, ikusiko dugu urriko... Bai, Mikel? Ez que igual, nik ere igual eskubide aukiko galdetzeko edo zeuzer? Bai, galdetu dotean norbaiteke zerbait esan nahi badau, eta astotxu... Baina, emoten dutenerako mikrofonoa ion, da ez da. Begiratzen zaitu eta ber gestoa egiten bazauz, da astotxut ikusi mugitzen zinela horregaitik. Parkatu, Mikel, esan. Ez, bastante zeran nagoz. Mareokaz txarto nabiloen gugunetan. Hori importantea da. Baina pasako da, egon tranquilo, horreit ez da hilten inor. Komentateko egona zera da ia al saltu arrotondako iteko usteri badagoa berdamugoa saltue edo istripuran bateri itxion gotzegun edo zelan egingo duen hori? Ez. Edo amaitu txate mondotzezua jari? Bai. Eta gainera, batzordean komentateko izan nintzen, baina nik teknikariekaz hitz egin dut, eta esan dozte, zuk dinozun lekuan horrelako saltu bat jartzea oso arriskutsua dela.
Hor ezin dala jarri horrelakorik dagoenarekin hor kurban. Orduan, nik bai eskatu diot hori arrazoitu ahal izateko, txosten bat egin dezala. Eta horretara itzeroten nago, eta txosten hori daukagunean aztertuko dugu batzordean. Asmoa behintzat hori izan urriko... Egin bezala, ze gertatuko da, Bai, baina bere Arduradun ustetan normal. ez da komenigarria hori hor jartzea. Orduan, egin dezala txosten bat eta esan dezala. Zer dan egin beharrekoa, zerbait egin behar izan eskero. Eta batzordean aztertuko dugu. Beste barik urrungo arte. Vale, eskerrik asko. Venga, datorren aster arte edo urrengor arte. Eskerrik asko agurdan hori, Jagon. Ikarten, agur. Agur. Gauzatxo bat, Raúl. Zeron, Ez Juan. Raúl, Bai, entzuten dizute. grabatzeari utzi aldotxezu mesedez? Bai, noski. Vale, eskerrik Eh, asko. Ez que